Nik futbola, hola, futbol hitza, entzuten dudanean, nire aita futbol jokalari izan zen ez, eta gainera, ba, bueno, Athletic zelai izanik, ba, Athletic etortzen zen burura. Bai, hori da, etortzen zen lehen goza. Futbol, Athletic. Nirea ez dago hain lotuta, kolorekin. Nik uste kolorekiko ze, askripzi hori berandutxe etorri zala. Nik lehenen goro imena daukat futbolari daukionez telebista. Telebista txuri beltzean, eta nire etxen festa handia izaten zen, aste burutan futbola botatzen zutenean, baserriko bia erosten zuen amak eta iten zigun tortila bokailo bat, hola bixerrakin, eta bizilaguna etortzen zen, arek telebista etzuenez, Pedro bizilaguna, eta oroimen hori daukat goxo bezala. Beranduago etorri zitzaidan errealarekiko askrezio hori. Eta nigo horatzen dut, 6-7 urtekin urtero erregei eskatzen nien errealeko traje kompletoa. Urtero. Eta ez ziaten ekartzen. Eta nigo horatzen dut, nire burua 6-7 urtekin, 8-ekin, aitei errealeko bufandak endu, gorputzan buelta imperdiblekin itxasi, eta gogoratzen den nire burua, hola, ispiloi begira esan, hemen txenago, hemen txenago. Inoiz ez ziaten ekarri, errealeko traje kompletoa. Futbolean aritu ezkeo, ze postu aukeratuko genuke, nahi tokatu zitzaidan errealeko birika izatea. Ui, barkatu, lapsus bat izan da, urolako birikan itzan, pulmoner urola. Nik erdian jokatzen, no? Nik horrik abesteik ez du nintzen. Oso postu sakrifikatua zen. Grabillazko kanpo futbola genuen eta baloia etortzen zanen, hola, bak, horraztu inbertzen nuen, eta ezan oso atsegina. Aukera izango banu orain aukeratzeko, igual, zer, krak bat, elanteroa, ez? Gola sartu dituna, ez? Nere kasuan eskuina galetik jokatuko nuke. Bueno, egia esan, hortxe jokatu dut eta hortxe gozatu dut jokatzen. Karrilero. Futbol zazpian, bai, futbol Karrilero. Zazpian. Eta kornerrak, hain zuzen ere ateatzen, ni nintzen izan naiz, ja nire lagunak ja lesionatzen hasi ziren momentura arte, eta ja jokatzeari utzi genion momentura arte, ba hortan aritzen nintzen. Eta, kornerrak atera eta errematatu, eta errematatu ere bai, Albazan. Bueno, nire kasuan ez naiz oso, buruz ez naiz oso ondo moldatzen. Korrika gora eta ondo begiratu eta baloia beste buruan jarri. Zale bezala, nolako nahi zen, ba, bueno, nahi oso odoltsua, esan nahi dute, bai, partido ikusten zutu egiten naiz, momentu batzutan, baina, bueno, naiz, partidoan sartzen naiz, eta jokaldietan, eta, bueno, desesperatu ere egiten naiz, edo emozionatu, baina, bueno, maila batean, neurri batean, beti, neurri batean. Nire, bai, nire forofismo maila ez dakit, ba, igual, bos batean jarriko nuke, hau da, egia da, eta saiatzen naiz, esan nahi dut, asko pozten naiz, nire taldeak gauda errealak irabazten duenean, baina gero saiatzen naiz ere, ez dezala eragin egin, eta aizu, gauzak gaizki ateatzen dianen, ni saiatzen naiz segitun gauzak azten, ez? Oain, partidat ikusten nahi zanen, bueno, ba, ez naiz ere, hola, sutxua, baina joan den astean ere, ikustezu, ozera, Janusai egin zioten penalti famatu hori, umean eukan bost urteko bat, esat, harri, penalti izan da, penalti izan da, garbi da, ikusten, ozera, batzutan, koloreak agintzen dute. Zergatik duen hainbeste garantzio, hainbesteko onditasuna edo jartzuna, nik uste futbola izango ez bagenu, beste zerbait izango genula. Garai hartan Frankok esan zuen, elopio el pueblo, seguraski behak asmatutako, etzan izango esaldia, baina egia da. Jendeak zerbait behar du katarsi modura. Eta, bueno, gaurko gizartean futbola da nagusi. Gero baita, nik uste dute zu, bueno, jendeak horrela ulertzen du, eta horrela ulertuta dago, kirol hori. Ez, hiri bat edo gizatalde bat errepresentatzen duen futbol, errepresentatzen du, ez, futbol talde batek, orduan, ba, identifikazio puntu horrek ere ematen du, ba, ez dakit, ba, bueno, garai baten zure gerlariak edo, bueno, zure ejertzitoa, ez, izango aliz bezala. Hor ere identifikazio puntu hori ere badago, eta nik uste horrek ere ematen duela, ba, bueno, pertenentzia puntu hori, ez. Nik esango nuke, bai, ikaragarria, onditasun ikaragarria hartu dola futbola. Era bat, desproporzionatua. Eta horren atzetik zer dago, ba, interes asko, diru asko, eta gure terrenoa pixkat ekarriz,
ni jartzen naiz, noski, jo, jokalari baten larruan, eta bea dauka, ba, bueno, bere bizitza, bere grina, aurrera egin nahia, ba, kasu askotan ere famili bat, eta dena eman behar dezu. Eta gaina askotan gauzak lortzeko ere antzerkia jarri behar dezu. Eta horrek ikutzen gaitu. Nik uste futbolean gaur egun antzerki gehiegi dagoela, eta aprobetsatzen den momentu hau esateko. Eta iruditzen zait gauza bat, nahiko nuke lagunen baten bideratzea, askotan rubia jartzen da, ez? Nobleziaren ere, nik ez dakit hainbesteraino, baina nik gehiegi ikusten dut. Hortan sentitzen dugu nolabaiteko intromisio bat, ez? Guazken finean aktorea gera, eta kontxo, sindikatu baitezela ere bai. Jo, jokalari guztia. Bai. Bueno, futbola... Esan dut. Oso, do. Gainan badokat, ez, bere sindikatua, ez? Futbolariek. Futbolariek, bai, noski. Zein da nere jokalari kutxuna, favoritoena, ba, ez daukat. Ez daukat, aktorekin bezala gertatzen zait. Ez dut aktore bat, ez dut jokalari bat, ez? Jokalari askok gustatu zaizkit, eta, bueno, bakoitza bere postutan, gau, postu diferentetan, ez? Berezikin nahi gustatu izan zaizkit erdialdean ondo jokatzen dutenak, hori aurretik. Orduan, bai hemen, eta bai Europa mailan, eta bai mundu mailan, ez? Hori gustatzen zaizkit. Behin aitea 8-10 urtekin, etxea ekarri zuen eskutik Arzak, garai batean Errealeko zentrokampista famatu bat, eta areko oparitu zidan argazki bat, eta esan ez, kabaitiak hortako joko zuen, bueno, saiatu zaitez futbolean, baina baita ere ikasketatan saiatu zaitez, eta hortako ekarri zuen. Nei esateko, bueno, futbola ondo dago, baina ez zitzazu, gainontzekoak baztertu. Nik ere ez dauka favoritori, nik eskertzen dut jokabide noblea futbolzalei batean. Ni daukat garai batean Mikel Aranburuaren kamiseta, Zubeldia, ez dakik gaur egun, baina batez ere, orokorrean dena, gustatzen zaizki jende langilea eta gero futbolzelaian zintzoa dena. Ez zaizki gustatzen, ba, bueno, ez dakit olako askotan erakusten dian jokabide ez dakit nola esan, ez iguingarriak egiten zaizkit, Zikinak. Bai, bueno, ez dakit, hori gustatzen zait, jokalari zintzoak eta langileak eta asko daude, zorionez Errealean.